Euskal emakume eta feminista naizen aldetik, ozen salatu nahi dut justiziarik ez datorrela Espainiatik. Estatutik, Euskal emakume ontzat ez dagoela justiziarik eta justizia deitzen dioten hori injustizia dela. Euskal emakume feministok ordezkatu gaituen ahots indartsua behar dugu Madrilen. Injustizien aurrean, justizia aldarrikatuko duena, involuziaren aurrean demokrazia aldarrikatuko duena, askatasuna aldarrikatuko duena errepresioaren aurrean, eta murrizketa sozialen eta ekonomikoen aurrean duintasuna aldarrikatu eta azalduko duena. Araban eta Nafarroan jokoan dugu, gure ahotsa indartzea, Euskal Herria Bilduk lortzen ez duen ordezkaria, Espainiako eskuinera joango delako. Eta dagoeneko ondo dakigu Euskal emakumeok zer espero dezakegun eskuineko horretatik.